Gauza asko aldatu dira zelai honetan urteen joanean. Hasiera batean jarraitzaile dirudunentzat baino ez zena, herriarena bihurtu zen. Taldea animatzeko eta garaipenak ospatzeko modua, eta estadioa bera ere asko aldatu da. Itxura aldatu da, bai. Arima ostera, ez. San Mamesek ez du galdu sustraituta duen izaera. Jarraitzaileak taldearen filosofiaz harro daude. Izaera eta ezaugarri berezi horiek defendatzen dituzte. Jarraitzaile bereziak dira, zurigorriak. ¡Aleti! Este grito lo saqué yo. ¡Aupa la tres y tracatrá! Pa los pollos. ¡Hala, ahí queda! Rompekaskoz ez da bakarra, 1953. urtean Realaren aurkako derbia ikusteko arku gainera igo zen jarraitzaile hura. Zaletuak taldearekin bat izan dira beti, ez dute inoiz bakarrik utzi, garai onetan ez, eta txarrenetan ere ez. Animo izugarria jasotzen genituen, ambiente zoragarria jartzen zen hemen, osea, que magikoa esango nuke ni, gehien bat, noski, partidu interesgarrienak jokatzen zirenean, ez da Real Madrid, Barça. San Mamés es uno de los campos de los grandes, ¿no? De aquello ya le llamaban la catedral, y era por algo, ¿no? Era un campo que imponía mucho, era un campo muy difícil de, en mi época, muy difícil de ganar, además con un ambiente muy inglés. Es un campo en el que el grito del público al jugador le hace temblar las piernas, ¿no? Le mueve, yo creo que le acelera un poco los pasos. Se corre un poco más en este campo que en otro, vibras un poco más con la afición. San Mamés es un campo único, su afición en ese aspecto no creo que haya igual, por lo menos yo lo que no he conocido no hay nada igual. Futbola modu berezian bizi izan da San Mamesen. Tengo que decir, hau da San Mamés. Eskerrik asko a todos. Porque huele a fútbol, desde que llegas ya por Licenciado Poza, empieza a tirar un tufillo a fútbol que da gusto, ¿no? Pues el que no haya jugado en San Mamés no ha pasado todavía por esa catedral. No es un campo cualquiera, no es un estadio cualquiera. Y siempre que he ido allí, además, uno nota que también la ciudad vive el fútbol de una manera muy particular y que el Athletic representa algo muy significativo para ellos. Ha sido un honor poder vivir San Mamés en su máxima expresión. Habíamos venido algunas veces, pero nunca con este clima tan impresionante. Creo que la afición tiene que estar muy orgullosos de los jugadores del Atleti y el Atleti de esta afición. Esa unión es especial. ¿Por qué es especial? Porque el Atleti es especial, su filosofía es distinta, es única, por lo tanto, todo tiene que ser distinto en el percibir y sentir lo que es el Atleti, ¿no? Futbolaz dakiten jarraitzaileak dira. San Mamés es el sitio donde más está la gente atenta al fútbol. Betik izen da ona da futbola dakena asko. Gure zaletua izan dela oso jakintsua, Benetan, katedra bat, uste dut dela San Mamesko zaletua, eta argi dago hori ez dugula galdu behar. San Mamés siempre se ha dicho que es la catedral, que, ¿por qué? Porque entiende de fútbol. Aurkakoak txalotzen eta goraipatzen jakin izan duten jarraitzaileak. Que es un público entendido porque es quizá el público más respetuoso que hay con el jugador y con el contrario incluso, ¿no? Es una afición que, como habéis visto en numerosos partidos, al que juega bien se lo reconoce. Yo he visto a jugadores salir de ahí ovacionados, incluso yo. Tuve una ocasión que yo fui sustituido y el público me aplaudió, que eso no suele suceder cuando uno juega fuera, ¿no? Hasta ese punto creo que ellos eran deportivos.